Iepa ikasleo, goratu debe bigarren baina gaudela lehenengo unitatean, soriona neurrian da ona. Bidetz honetan, lehenengo puntutxu hau esalduko da, iasko errepasoa da, gehien bat, magnituden motak, magnitudea zer da, magnitudera torriak, unitate aldaketak zelan egiten diren, eta batez ere, bihurketa faktoreak. Helburua, magnitudea mota bereiztea, unitate okiekin adiraztea, eta unitate aldaketak egiteko, bihurketa faktoreak erabiltzea. Guazen. Magnitudea gogoratu izaten zala neurgarria dana. Eta gero, neurketa hori egiteko erabiltzen genuen unitate bat. Adibideak. Magnitudea, luzera neurtzeko, gure unitatea metroa da. Metroaz gain, beste unitate batzuk ere existitzen dira. Masa ere, bardin, magnitudea masa, unitatearen izena, kilogramo adibidez. Denbora segundu, korronte elektrikoa intensitatea amper, eta bar. Hau dana, iaz landuta dago. Magnitudera torriak, hau agian barria. Magnitudera torri bat zer da? Magnitudera torria da, oinarrizko unitateen arteko biderketa, zatiketa edo berreketa eragiketa ginez lortzen dena. Adibidez, abiadura. Guk abiadura zelan lortzen dugu? Distantzia zati denbora ginez. Hortaz, formula ategiko dugu. Eta dirazpen simbolikoan, hemen, letra bat baino gehiago hartuko da. Eratorria dalako. Unitatetan be, ikusten dugunez, distantzia eta denboran, hau da, oinarrizko unitatetan, bat metroa da eta bestea segundua. Abiaduren kasuan, metro segunduko. Bi unitate desberdin agertzen dira. Adibidetara goaz. Adibidez, emaria. Unitate eratorria da litro minutuko. Hau da, emariaren unitate da litro minutuko. Zeintzu dire emariaren baitan dauden oinarrizko unitateak? Litro eta minutua. Hau da, litroaren kasuan magnitude izango da edukiera eta minutuaren kasuan denbora. Hortaz, emaria zelan lortzen da? Edukiera, zati denbora ginez. Unitate aldaketa egiteko, ia ikasi genuen, bihurketa faktoreak erabiltzen. Gogoratu, bihurketa faktoreak erabiltzeko erlazio bat behar da. Adibidez, metrotik kilometrora edo kilometrotik metrora pasatzeko, gure erlazio izango da hau edo hau. Eta gero, kalkulatzen ari garen arabera, erabiliko dugu bata edo bestea. Adibidez, 2,6 kilometro metrora pasatu behar ditugu. Zelan egingo dugu hori? Bueno, hemen dago. Azteko, erlazio bat behar dugu. Metro eta kilometroen arteko erlazio bat behar dugu. 1000 metro bat kilometro, edo bat kilometro, 1000 metro. 2,6 kilometro pasa behar ditugunez metrora, egingo duguna da, hemen kilometro dago, bapean kilometro egon behar da. Zergatik, hurrengo pausoan, simplifikazioaren bitartez kilometroa desagertu ingo da, eta metroa geratuko zaigu. Hortaz, gure emaitza metrotan bakarrikiko dugu. Hemen 2,6 kilometro dugu, hemen ere kilometroa, zati kilometroa bat, hortaz kilometroa desagertu egiten da, eta geratzen zaigun unitate bakarra da metroa. Hortaz gure emaitza metroa izango da. Horraitik, bi erlazio hauen artean, aukeratuko duguna izango da kilometro bean duena. Hau. Hortaz, gure hasierako zenbakia 2,6 kilometro biderkatuko dugu erlazio honekin, eta emaitza izango da 2356 metro. Zaitik, 2,6 bider 1000 zati bat egin dugulako. Hortaz, zenbat dire 2,6 kilometro? 2356 metro. Hau erabili beharrean, beste hau erabiltzen badugu, gaizki legoke. Unitatea esan izango metro. Gure helburua da kilometrotik metrora pasatzea. Guk, hau erabili beharrean, beste hau erabiltzen badugu, hemen, kilometroekin ez da simplifikatzen. Izango zen, kilometro, bider kilometro, zatimetro. Hau da, kilometro berbi, karratu, zatimetro. Hortaz, ez dugu lortzen gure helburua.
beste adibide bat. 4,22 kilometro metrora. Zuzenean, 4,22 kilometro, bider, lehen erabilateko erlazio berbera. Zen ere, kilometrotik metrora pasan nahi dugu. Hortaz, hemen ere, 4.320 metro. Beste honetan, zenbakiak aldatzen dire, erlazio aldatzen da. Izan ere, ordutik segundura pasa behar dugu. Zein da ordutik segundura pasatzeko behar dugun erlazioa? Bat ordu, 3.600 segundu. Hortaz hemen egingo duguna izango da. 5 ordu, bider 3.600 segundu, zati, ordu bat. Zergatik akoratzen dugu erlazio hau eta ez bat ordu 3.600 segundu? Ordu hau, desagertu behar delako. Horretik, behan ordu hau behar da. Eta horrela emaitza, segundu izango da.